Behar bada zeru urdinean ilargi bete gorritua agerizelako ilunabar hartan. Behar bada Carmenek maestra lanera berriz itzultzea eskatu eta emazteari betiko ezezkoa eman ziotelako. Behar bada arrain garraioaren negozio txiki arkede porrot egin zuelako. Eta porrotaren ondorioz Josu eta Jon semeekin azernaldia izan zuelako. Eta bibiek Venezuelara joatea erabaki zutelako. Edo behar bada Carmele alaba alargun geratu zelako eta hau ere neben bideari jarraiki Caracas aldera abiatu zelako Marquez de Comillas ontzi madarikatu hartan. Behar bada Txomin Zuia egoera tamalgarri batean hil zitzaiolako eta harien heriotzaren urte berean hasi zelako lehendakariaren ametsaren gainbehera. Nazio Batuek Franco birgaitu eta Madrilera itzultzen hasi zirelako mendebaldeko herrialdetako enbaxadoreak. Behar bada lekerika lagun zaharrak Washingtonen enbaxadori izanik $72,5 milioi kreditua erdietsi zuelako Espainiako erregimenarentzat. Behar bada gogaitua zegoelako eguna joan eta eguna etorri, ontzielako arlanpan jontxu vaporea usteltzen ikusteaz, sekula itxasoratzeko aukerari gabe, barku humildua. Edo behar bada zergatik ez Anita alaba nagusia Mexikora ezkondu zelako berandu eta gaizki ezkondu, eta etzuelako senarrarekin zoriontsu ikusten, astero igortzen zizkion kartetan idazten zionaren arabera. Edo behar bada umeek ibaian bainatzea debekatuta zutelako, eta aurrak igerian zeuden bitartean moilan uzten zituzten arropak aguazile guretara berariaz botatzen zituztelako, arropa guztiarekin zebilenari izuna jartzeko. Edo behar bada dena debekatuta zegoelako urte haietan dena behar bada horrexegatik hartu zuen erabakia Francisco Urrestik. Herri osoa hau bete hortz utziko zuen erabakia. Enekanta proiektua azkenean umeentzako abestiak dira eta abesti hauekin batera dantza proposamenak ere egiten ditugu eta CD-a eta DVD-a daukagu hortarako. Nola sortu zen? Hau izan duzen, Iruñerrikoak gara eta izan duzen behar batetik abiatutako proiektua, bai, euskeraz umeentzako gauzak behar genitula pentsatzen genuen edo ikusi genuen eta horren ondorioz enekantak sortu zen. Eta lortzen den dirua euskararen alde lan egiten duen elkarte edo asoziazio batentzat edo izaten da. Aurten Astonauta DVD CD berria ekarri dugu eta horrekin batera ere kutxa. Eta kutxaren barruan DVD-a, CD-a izango ditugu eta bokan rola edo bokatak edo askaria biltzeko trapu bat. Lehendabiziko lana saldu genuen etxez etxe edo ezagunei saltzen hasi ginen, bai? Baina gero crowdfundingarena hasi ginen erabiltzen edo ikusi genuelako Euskal Herria ere herri oso soziala eta oso lagunkoia delako ere, bai, ez? Horretara gainera oso ohituta gaude, ez? Laguntza ematen. Eta orduan ikusi genuen ere bide bat zela, produktu bat ezagutzera emateko, ez? Orduan crowdfundingarena, azkenean da jendeak zuregan jartzen duen konfidantza, ez? Ikusten da. Aurretik erosten du ezagutzen ez duen produktu bat eta gero etxean jasotzen du beste prezio berezi batean, nolabait saritu egiten zaio modu batera, ez? Privilegio txiki hori dauka, ez? Etxean jaso du Astonauta dendetan baino lehentxeago, bai? Oianetik badoaz animaliak handiak da txiki. Lehen esan dizudan bezala Enekantak proiektua saltzeko produktu bada, ez? Euskararen aldeko produktu bada eta orduan asko interesatzen zaigu ezaguna egitea, ez? Eta bide bat da, jende ezaguna gonbidatuz eta jende hori kantuan jarriz eta dantzan, ez? Eta orduan hasieran hasi ginen, anaiari esaten, nire ondoko bezina
bezinoan bezinoa futbolaria da, esango diogu kantatzeko mesedez, nik bertsolari bat ezagutzen dut, eta orduan hasi ginen gure ezagunen bitartez. Eta gero ja, ene kantak haundituz joan denean, orduan ja jende famatuarekin harremanetan jartzea berrexago izan zaigu, ez? Kantatzea ez da inbeste, baina dantzan jartzearena oso zaila da. Gu geuk ere sufritzen dugu momentu hortan, orduan ongi pasatzen dugu, baina momentu nahiko zaila da. Orduan ezezko batzuk jaso ditugu, baina gehiago dira baiezkoak. Astronauta, trompeta, flauta, nora zoa zain despistauta, hori ez da eguzkia, daia mengo zarrautza. Normalean urtero egiten dugu bueltatxo bat, liburu bat edo beste erosi, eta aspaldiko lagunak etorri ikustea, eta hemen bat pozik gelditzen da olako giroa ikusita, hau da Euskal Herriaren nola esateko arima eta gorputza eta dana. Orduan poza ematen du honea etortzeak, naiz eta urten behin izan. Bai, behin gehietan etorri dira. Eta ze planakin etortzen zarete? Gero, baskari egiten duzute, gero parranda edo? Ez, atxaldez etorri gira eta behitzea. Oindala 2 urte etorri nintzen lehenengo aldiz, eta aurrek urtean etorri nintzen tarteme bai. Aurrek urtean egun osorako etorri nintzen, baina saurte makarrik atzalde pasa eta gero etxera bueltan. Oso, orduan formal gero. Bai. Urtero ez, baina noizean behin, aldiro. Eta ze planakin etortzen zarete, baskari egiten zute edo? Egun pasa, bai. La tierra del euskera y las islas británicas. Euskal Herriaren historia. Oso ondo, baskerrik asko, Vale. Eta pasa, Egurra takitxoko CD-a eta eskakeiteneko baita. Hoi da. Normalki liburu honetan ez dituzun eskaintzak argitaletxe bereziak, txikiak edo bestelako liburuak dituztenak. Bereziki. Zuzen erosi duzu? Ba, erosi dut. Galdetan dituzte erosi duzun ja? Bai, erosi ditut, gauza txikiak erosi ditut, gauza ezagunik ez, baina ez. Gitarra jotzeko liburu bat, gitarrako zeakin, eta bestela txirritari buruzko bat, eta horlako gauza. Haupa, Aior Arrenteria naiz, Amaiz taldekoa, gure 8. diskoa Arroa aurkeztera gatoz aurten, eta orain aukera dauzue gure disko honetako orain abestiaren bideoklipa ikusteko, Santi Balmes Lobo Lesbianeko abeslariarekin euskeraz egiten, eta gainera bideoklipa hau teknika berezi batekin eginda dago, stop motionarekin Gaizkaitz Agirrek egina. Gozatu! Aurrean, salto egin du amildegira. Gozak ondo zabalduta, buru gautzean utzita, gozatuz doa airean. Zutik jauziko da, zutik jauziko da, zutik jauziko da, zutik jauziko da. Boterea
osasunaren bila apurtu ditu ariak. Besak guzti zabalduta, burua ustu-ustuta, gozatuz birakadoa. Zutik jauziko da, zutik jauziko da, zutik jauziko da, zutik jauziko da, gaur boterea, boterea, mamua hiltzeko gai da. Orain, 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 orain guztiz esnartu da, osotasunaren bila apurtu ditu ariak. Besak guztiz zabalduta, burua ustu-ustuta, gozatuz birakadoa. Zutik jauziko da, zutik jauziko da, zutik jauziko da, zutik jauziko da, gaur